Bueno, etorri zea honean Nerea, zea Biziposa elkarteko kidea. Bai. Kontatu guri zer dan Biziposa, zertan datzan. Bueno, Biziposa, 35 elkartek osatzen duten elkarte bat da, Wow. eta izaera bereziko elkartea gara, eta denetarik LGTBIQ kolektiboko elkartea, gaixotasuna arraroak dituztenak, kirol egokitua, egituen elkartea, eta denok dugu zerbait aman komunean, eta da Biziposaren lema. Munduak guztiontzat beharko lukela, eta elkarte guztiok aldarrikatzen dugu, gure lekua mundu honetan. Ze garrantzitsu ez da? Bai, bai. Ze gauza ona. Vale? Eta elkarte hontan, noiztikan zaude, noiz sortu zen elkarte hau? Elkarte hau duela urte batzuk sortu zen, Irrien Lagunak gizarte egintza elkartea zen lehen, bihurtu zen Biziposa, eta ordutik hemen gaude. Agian ezagutuko dituzu Pirritx Porrotx eta Marimototx. Noski baietz, noski baietz. Ume txikila askat eta gaina laguna ditut Pirritx eta Porrotx eta Marimototx. Haiek sortu zuten Irrien Lagunak elkartea, Irrien Lagunaketik sortu zen Irrien Lagunak gizarte egintza, eta hori gero bihurtu zen denborarekin Biziposa elkartea. Ona, ze ona. Eta zenba lan itituzuen da nola. Eta nola sartzen dira bertan hainbeste elkarte geho, ze elkarte bakoitzeko kide bat etortzen da, edo ze irten dezue bertan? Beno, lehen koronavirusaren aurretik egiten genuena zen, Biziposaren jai bat, eta jai handi horretan biltzen ginen elkarte guztiak, jartzen genuen bakoitzak gure stand bat, eta hor gizarteratu egiten genuen gure elkartea eta gure helburuak azaltzen genizkion gizarteari jai baten bitartez. Gaur egun hori ez da posible eta orduan beste modu batean egiten dugu. Aurten adibidez jaia Bergaran egin dugu, dankan elkarteak Bergarako udalarekin elkarlanean prestatu du jaia, eta denok elkartu ezin ginen ez eta beste modu batean egin dugu jai azkenean egoerari egokituta, baina horrela elkartzen gara. Gustatzen zaigu asko izatea eta anitzak eta denok elkartzea. Ze ona. Eta zure bai Biziposa elkartean sartu zea, zuzea San Filipo elkarteko kidea bai, ez da? Hori da, San Filipo elkartearen bitartez sartu nintzen Biziposan eta gaur egun bietan naiz voluntario, bai San Filipon eta baita Biziposan ere. Vale, ze ona. Eta San Filipo elkartean, hori San Filipo da gaixotasun bat, ez da? Bai, hori da. Eta zehazki bertan, zein behar dezu, ze gauza dituzue? San Filipo da gaixotasun arraro bat eta genetikoa eta degeneratiboa da. Horrek izan nahi du, bi gurasoak San Filipo genaren eramaleak badira, dagoela 25% probabilitatea umea gaixo jaiotzeko. Horrek izan nahi du, esan dudan bezala, bi gurasoak genaren eramaleak badira, ume bat jaioko litzatekela gaixo, bi ume genarekin, baina gaixotasunik gabe, eta laugarrena ez gen eta ez gaixotasun. Eta gaur egun elkartean bi familia daude, batekin ibiltzen naiz ni, eta bestearen laguna ere naiz eta ibiltzen naiz haiekin ere bai. Biak dira bilbotarrak, familia batek dauka Irune, alaba bakarra eta gaitza pairatzen duena, eta besteek dituzte 3 seme alaba, Araiz, Ixone eta Unai, eta 3 pairatzen dute gaitz hau. Umei pasatzen zaiena da, entzima bat falta zaiela, jaiotzen direla entzima bat gabe, eta esango dugu entzima hori dela apur bat gorputzaren garbiketa egiten duena, eta gure gorputzak sortzen dituen azukre hondakinak kanporatu egiten dituela. Eta entzima horren falta dutenez... Ez du ondo egiten hori. Hori da, pilaketa bat gertatzen zaie gorputzean, azukrea pilatu egiten zaie, eta eragiten dituen sintomak guk azaltzen dugu Alzheimerraren sintomak izango balira bezala, eta orduan aurrek ohiko garapen bat dute 3-4 urte betetzen dituzten arte, eta hortik aurrera galtzen joaten dira, ikasi duten hori ahaztu, oinez ibiltzea ahaztu egiten zaie, eta hitz egitea zen dute, eta gogorra da egia esan, baina esaten dizuden bezala, bi familia hauek Biziposa dira bere horretan, eta egunero altxatzen dira hauetik gogotsu, eta egun berri bati, abentura berri bat balitzu esala ekiteko prest, eta haien seme alaben alde borrokatzeko prest. Eta elkartean egiten duguna da, bi gauza. Lehenengoa ikerketan inbertitzen dugu, irabazten dugun edo ekintzak eta ekitaldiak antolatu lortzen dugun dirua bideratzen dugu ikerketara. Entsegu kliniko bat egin eta noizbait sendabide bat aurkitzeko, eta bestalde familiei eta aurrei alik eta bizikalitaterik onena eskaintzeko. Ze ona da olako elkartiak egotia, ze batikan, esan desun bezala, da gaixotasun bat
Oso, arrarua jende gutxik dakana, ez da? Hori da, Eta jaiotzen pizka diren... baztertuta daude, edo baztertuta sentitzen dira batzutan, ez da? Bai, azkenean 50.000 umetatik jaiotzen diren 50.000tatik batek bakarrik dauka. Orduan, ez da, ohikoa ez denez, farmazeutikei eta etzaile komeni horretan inbertitzea, ez dutelako diru handirik irabaziko. Vale, eta elkartetik sortu ezuenakin, ze gauza lortu dituzue, ze ekintzein dituzue familioiei biziposa emateko eta postasuna eramateko? Ni gehien bat ibiltzen naiz, Araitz, Isone eta Unairekin, eta odolez ez, baina bihotzez dira nire aizpak eta nire neba. Hemen daukate Unairen kamiseta, nola duela urte batzuk ibiltzen ginen saskibaloian jolasten, eta biok eramaten genuen kamiseta berdina, biok Unai izena eta biok 8 zenbakia. Nik eramaten nuelako eskutik, eta saskibaloian pasatzen genuen oso ondo. Ezin hobe, ona.